Artearen historia batxilergoko bigarren mailan lantzen den ikasgaia da. Orain arte, historia era kronologikoan ikasteko aukera izan duzue. Aro historikoen bidez, DBH-tik batxilergora, eta beraz, hoize da ezagutzen duzuena. Zibilizazioen agerpena, edapena eta desagerpena, egipziarrak eta erromatarrak, Erdi Aroko sistema feudala, antzinakoa regimena, industrializazioa, mundu gerrak. Oraingoan ordea, artearen bilakaera kronologikoa ikasteko aukera izango duzue. Hau da, zeintzuk izan diren arte estilo nagusiak, korronte artistikoak denboran zehar, aro historiko hoien orden kronologikoa errespetatuz. Ez da pintatzeko edo eskulturak egiteko ikasgai sortzailea. Ez, gure helburua arte estiloen ezaugarriak eta hoiek arkitekturan, eskulturan zein pinturan identifikatzea eta garatzea izango da. Sorturiko testuinguru historikoa ahaztu gabe, jakina. Artearen ikuspegi globala izatea, arteaz gozatzea, obren irakurketetarako tresnak eskuratzea eta gure bizitzan artearen etengabeko presentziaz zein garrantziaz jabetzea oso garrantzitsuak izango dira, baina ez dugu ahaztu behar, batxilergoaren bigarren kurtsoan helmuga nagusia selektibitatea dela, eta gure klasetan jorratu beharreko edukiak zein prozedurak azterketa horrek finkatzen dituela neurri handi batean. Galdera teoriko bat eta bi obra iruzkintzea dira zehazturiko zereginak gure kasuan. Zorionez, unibertsitateko arduradunek bidali dizkigute bai galdera teorikoak bai obren zerrenda, eta orduan horren arabera egituratzen ditugu klaseak askoz errezago. Teoria eta obrak. Obrak eta teoria. Teoria eta obrak. Obrak eta teoria. Eta nola? Zelakoak izango dira klaseak? Ze tresna izango du ikasgaiak ikasi beharrekoak lantzeko? Lehenengo eta behin, lana handia egin beharko dela azpimarratu beharko litzateke. 3 ebaluazioetan edukiak banaturik daude, betiko moduan. Ez daukagu momentuz testu libururik, eta beraz irakasleok edukiak eta eruzkinak gauzatzeko apunteak banatzen ditugu. Klaseetan, aurkezpenak PowerPointen bidez izaten dira, zuen memoria indartzeko eta erritmoa atsegin eta dinamikoa lortzeko. Hortaz aparte, Moodle plataforman ikastaro bat ere izango duzue, eta bertan iruzkinak lantzeko jarraibideak ez ezik, estiloz estilo, beharrezkoa izango duzuena ikasteko ere, eskuragarri izango duzue. Klasean denbora faltagatik ikusi ez diren, baina oso interesgarriak diren bideoak, haietariko bat irakasleak grabatuta, ere etengabe eskegitzen ditugu. Edukiak lantzeko eta zuen prozesu egokia bermatzeko, jarduera eta ariketa ezberdinak egingo dituzue kurtzean zehar. Taula ugari, obrei buruzko iruzkinak, galdetegi eta testak, normalean etxerako, baina noizbait baita dekajuten bitartez, joko laburrak, denbora pasak, denetatik, paperean zein euskarri digitalean. Lan handia, baina atsegina, subjektua, ikastekoa, artea dalako. Ahaztu gabe eta beti buruan gure selektibitate madarikatua. Baina artea da gure gaia, eta beraz, elemento sortzailea ez genuke guztiz baztertu behar, ezta? Horregatik, idatzizko azterketek ebaluazioaren 80% dakarte. Eguneroko lana 10%, eta falta den azken puntua elemento sortzaileari utziko zaio. Ebaluazio bakoitzean, hasierako bietan taldeka eta azkenengoan bakarka, ebaluazioaren edukiak gure inguruan non eta nola dauden, bideo batean
azaldu beharko duzue. Estilo klasikoan edo transgresorian. Hori zuen esku egongo da. Ez aukeratu ikasgai hau irteerak etengabeak izango dituzuela eta horren bidez klase arrunta galduko dituzuelako itxaropenaz. Ez da horrela izango. Artearekiko benetako zaletasuna, museo zein erakustaldiak bizitatzeko gogoa eta esfortzua bereziki baloratuak izango dira, baina beste modu batez. Ebaluazioa gaindituta izan ezkero, nota igotzeko aukera, extra point lortzeko aukera izango duzue horren bitartez. Beti jakina, bideo batean esperientziari buruzko komentarioak grabatu eta azaldu ostean. Hauze izan da guztia. Historia mintegian, informazioa ulergarria eta zuentzat baliogarria izatea espero dugu. Mila esker zuen interesagatik. Datorren kurtzuan, elkarrekin egongo gara?